spaghetti, put it on you kinda heavy. Listen to me. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Osongi, jogoan eukan, zurekin egoteko Edurne. Ja, nik ere bai, eske, de hecho, hau da, opari bat bezala, zer nahin lanpetuta gaude, eta zer ezin kointzi ditu, eta momentu iristea da, como, zela zaitasuna, mesedez. Gaur euki dut lanaren resaka, zeren atzo amaitu genuen errodai bat Bilbon oso berandu, eta oso goian, orduan, klaro, pues, egon ginen kotorra batzuk hor, ordu txikitan amaituta, pues, oraindik eta berandura gora arte, eta gaur esnatu naiz horrela pizkat bizka, plan denuna. Etxea bueltatu behar naiz, mesedez dutxa bat, hori izan da nire eguna, egia esan. Bueno, jarri behar dut, bere outfita, eta bitartean kontatu pixkat, oain arte ikusi ezun zerbait. Ez dakite kamikazeren bat ikusi ezun oain arte. Bai, baten bat, bai, ustut azkena Inesena zela. Bai, hori da. Ines, pasada Kepa Errasti, Bai. Eneko Gil, onintzan beita ere, Ainara Aspi, eta zuzeu. Ze ondo. Bueno, ez dakit ezun jarri filtroren bat edo. Nik nahi dut outfita. Ai, me encanta. Itzen daukat bat ere solo de mostatxo, baina ez dakit non dagoen. Las he bilatu, me la acabo. Perdona. Au. Wow. Esto me encanta. Ai, Tremon. Hola, Inesek, baina nik ez Hori da. la oportunidad, no sé qué. Ya, para la comunidad. Está guay, pero agobia un poco. Ba, gure, elkarrezketa guzti izango da horrela. Vale. Wow. Leona. Bai, hau izan da nire lehenengo bideoklip profesionala esan dezagun edo euskarazkoa, ere bai, eta Merinakoak dira auta jatorrak, gustatzen zaipia bat, eman zian plazera zeren, ni beraien jarraitzaia naiz, fana naiz, gustatzen zait beraiek sortzen dutena, orduan, super ondo, eta Jorander maravilloso da, egin elkarrezketa bat. Albadut bai. Eta grabaketan, nik horri ikusi zintuztedan txalupa moduko batean, ez? Nun grabatu zenuten? Donostian grabatu genuen, eta dagorrelako soziedade elkarte moduko bat arraunlariena, klaro, ni sekanokoa naiz. Eta zen leku guai bat, zen pixkatola industriala, pavimento, ez dakiz zer, eta baino ibaia bertan. Eta, pues topatu genuen pedalo bat, eta hortarteetan pixkate tontoren egin genuen, baina ez dago bideoklipean eskerrak. Bueno, bideoklipa argitaratuta nik ikusi dut lauta, me encanta. Por favor, Chris, da fantasia bat. Fantasia bat. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake. Nahiko nuke hitzein zurekin proiektu eder baten inguruan, ze ikusi dut hor Formol laborategia sortu duzula Mikel Ibarguren eta Intza Kainekin batera. Bazabiltzate ja, album antzlanarekin, baina horren inguruan hitzein aurretik nahiko nizuke galdetu, nondik sortu zen Formol laborategia, zein izan zen pizgarria edo? Euskal Ekimen guztia bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen, eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait experimentala egin, baina humoretxo ere bai, oso mamarratxoa, nahi genuen egin batez ere, plataforma bat, pototatik irtetzen zitzeguna egiteko. Asi, eta klaro. Egiten ditugu beste lan batzuk, nik beti esaten dut gustatzen zaidala eukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, Formol, eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut, eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zait hor kurrarmelo, ez? Jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea. Guk egiten nahi dugu egiteko. Nondi dator izena? Descartes total. Bai, hasi ginenean horrela hitz egiten belaunaldiari buruz, eta gure etiketei buruz, eta hoien jabe egiteari buruz, eta pixka bat ikusten genuen
dela asko esaten da, ez? Generación de cristal ez dakiz zer, eta hori iruditegi hori lantzen saiatu ginen, kristalesko kutxa bat eta kristaleskoa eta gero dago Bauman eta bere gizarte likidoa eta todas estas movidas, ez? Gu gara pizkat zertan, dirudienez zeta belaunaldia pues, dator prestatuago edo mundu honetan bizitzeko, baina gu gerratu gara hor paradigma aldaketa batean, eta ez analogiko ez digital, baizik eta hor dantzan eta gara inutil batzuk, eta infantilizazioa, prekarizazioa eta gaitegi hori guztiak nos encanta. Orduan, formoletan egotetik edo hor zerbait konserbatu pues, Albaño Maria egiten duzun bote kutre horretan egongo bagina bezala sentitzen ginen, eta baina ere baina genuen hain justu albumekin gure lehenengo piezarekin enkapsulatu esentzia hori, iruditegi hori guztia eta horri indarra eman eta egin mediokridadeari oda bat eta zuhiztzarekin zer egin ez jakiteari ere bai omenaldi bat egin, oraindik 30 urte bueltan dagoen belaunaldi horri omenaldi bat egin, dena da guztiz absurdua, baina guztiz egia. Album, zerbait aurreratzerik, historia o bentsat, argumentua o zeri buruzkoa, bakari gaia, ez dut behar gehiago. Waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the... Pues gaia da gu narzisista puta batzu garenez, buruz. Ez que hori da etiketen jabe egitearen asuntua, ez? Eta horri par egin alizatea. Bai, ez dauka narratiba lineal bat bezala, ez dauka hasiera, korapilloa eta amaiera, baizik eta da album bat. Dira egoerak, oso errotuak daudenak, euskal, baino globalizatu, baino gazte gizarte honetan, uste dut oso orokorra dela eta ulertzen dela, eta dira horrelako estena estankoak bezala, nahi genolako egin movida bat, edozein ordenetan ikusten baduzu ere, berdin iritsiko zaizula mesua, ez? Eta orduan daude, automaitasunaren inguruko estena bat dago, euskal gatazkari buruzko estena bat ere badago, prekariazioari buruzko estena bat dago, baina hori guztia dago sartuta, hain zuzen ere, arrainontzi gigante baten barruan. Hori guztia gertatzen da, guk sentitzen dugu, kanpotik bota dizkigutela epai eta etiketa hori guztiak, eta garela pixka bat konejillos de Indias, eta ari direla, hauak direna gu begiratzen, ez? Gu gea mierda bat, eta ez dakigu mundu honetan zein, da zuek utzi diguzuenaren kargu ez dakigu egiten, baina zuek ezi gaituzue. Orduan, sentitzen gara pixkat obserbatua bezala, pixkat gran hermano kontzeptu horretatik abiatuta. Eta orduan horiek, eta azkenean publikoa da, ez, begira dagoena, orduan, evidentziatzen da, kriston harreman hartu emana dago zuzenean, jendeak oiukatzen die Mikel eta Aintzari, horiek erantzun, ez dakize, zen nahi zue, ahora te canto Amaral, gertatzen da denetarik, ez dugu inor holtzara egotzen, eta guztia ez gara guztia. Baina, badago horrelako permisibidade bat, jai bat da. Baitu bere momentiko, horrela pixkat, jendea geratzen dela pixkat, como, baina gero gure buruari egiten dugu parre, ordan, divertigarria da. Horri buruz da. Hortako da, esan nahi, zerbait eragin behar du, ez? Ikuslearen gan, beti. Bai, nik uste dut dela ezberdina, jende bat ateratzen da kriston parranda gogoarekin, beste jende bat ateratzen da, peña gozen kaina bat hartze eta honi buruz hitzeitea, porque es importante, eta beste jende bat ateratzen da, como, zer da, como, pues bueno, igual ez duzu ikusi horrelako antzeslanik orain. Hau, beste ogibide batzuetan uste dut ere bai gertatu dela, baina hor geundenean restrikzioekin eta bai eta ez, konfinamendu potoloa bukatu zenean, hor egon zen horrelako
esperantza momentu bat, ez? Jende guztiak nahi zuen kultura kontsumitu eta edo zer ekimenetara joan, eta dago poesiera irakurtaldi bat, ez dakiz eta bernetan, eta jendea juten zen, eta jatzeon sarrerarik. Bakizu, osea, de repente bizitu genuen, guk berez nahi... Como zombies. Bai, osea, de repente kultura zen, como babestu behar zen zerbait, parte hartu behar zenuen zerbait, karo, tabernak itxita zeuden, te lo digo, hori zen kontu. Izan zen horrelako, ametxe bat bezala, eske dago akordeo edo dekafonista kontzertu bat, eta jendea juten zen, eta dago erakustaldi bat, ez dakizten mobidan, eta jendea juten zen, eta bai, bizitu zen horrelako kulturarekiko eta konexio momentu bat, gizartea orokorrarekin, eta gero ja, pues gure normaltasun berrira bueltatu nahi hortan, uste dut bizkat jaitsi dela, baina zerbait mantendu da, osea, nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut, nik asko maite dut, osea, kariñoa diot, uste dut kejatzen garela asko, dugula egiten eta zakizer, eta bai, seguraski aurreko garaia hobea zen, eta hori guztia, baina begiratzen badiozu ingurura, eske zer egiten da Kantabrian, barkatu zer egiten da Guadalajaran, zer egiten da, bueno, justu esan behar nuen Perpignanen hor bai egiten da, baina, nahi, uste dut bagarela herri bat oso, venga, pues antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, bueno, pues egituretatik, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen, osea, como iparralderuntz kopiatu beharrean hegoalderuntz kopiatzen dugula, ez dela batera inteligentea. Diote sistema bera antolatzeko eta ja industriari buruz hitz egiterako garaian, ez? Eta horrek ematen pizka eta morroa, baina tampoco me sorprende, ulertzen. Bai, hori izan barritzun, proiektu aldetik, ez bakarrik kopuru aldetik, sortzailetasuna badago Euskal Herrian, proiektu pila bat, eta oso guapuak. Gauza da hori, finantziazioa, produkzio lanak, prozesuaren atzean dagoen guzti hori dagoela prekarizazio etengabean, ez? Eta... Bai, daude beste molde batzuk, aldirena kopiatu, Alemaniatik, Frantziatik, Poloniatik berdin dit, eta ez dakit zergatik ez ditugun kopiatzen. Eta orduan ez ditugu kopiatzen edo dituzte, politikariak edo ez dakit zein dagokion guk ere eskatu ezakegu, baina ostra, bildu zait gurekin, nola den gure bizitza, eta zer den izatea, zer den itinerantzia movida hori, zenbat denbora barduan ziringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit. Osea, uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez dute ondo antolatzen, pues intentzionala da, porque tontoak ez dira. Osea, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está, dirua. Jarrai dezagun arte estenikoekin, baina zehazki bertsolaritza munduan barrena murgiltzea goaz, ze otsailaren 5ean Durangon, Aner Peritz, Oiana Arana, Aizea Arana eta Eleire Vargas taula gainean eta zu zuzendaritzan, aldarri bertsoz zenatu zenuten. Bai. Potentea, ez? Zertan datza proiektua? Bai, estrenatu genuen, zoragarria da, nik esan behar dut sinatu dudala obra, baina izuela ez zer egin, bai, inde blana, baina oinarri guztia daiena da, ideia daiena da, bertsoak, testuak, dena daiena, nik lagundu nien piskatori antolatzen, eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien, beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria, supera ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresori izan nahi dute gauza dituzte superargi, lehen itzein duguna albumekin, ez? De repente gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz hauek, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiago, bakizu. Eta, zoragarria dira, da pasada bat, eta nola ez nuen proiektu hori zuzenduko, 3 boiera eta marika bat, por supuesto, encantada. No, eta zer nolakoa zuzendaritza lanetan ibiltzea? Aurretik zerbait zuzendu izan duzu? Album izan zen nire lehenengo antzeslana, zuzendari gisa,
Eta, errerekin ja inzidentea naizenez, pentsatzen dut guain planteatu beharko didala nire buruari zuzendari deitzea edo. Dirudienez, oain zuzendaria naiz, vale? Eta, bai, zuzendari lana da, hemen sei gaude, te lo voy a decir. Da egitea, egiten duzuna jakingo bazenu bezala, ya está. La jarrera kontu bat orduan. Jarrera kontu bat da, bai, saber estarra. Eta gero, absorbitu, jaso, estenak esaten duen, hain kasu, porque estenaren kontra baldin mazoaz zaiztoteako, jarri zure egoa hor izkina batean, eta irakurtzen, jakin, ikasi irakurtzen hor parean dagoena, eta torrena, bider bost, azken konsekuentzietara arte eraman. Eta horrela, konposatzen joan eta osatzen joan, erabakiak hartu, eta listo. Baina denbora horretan guztian, egin, como que tú sabes lo que estás haciendo. Eta zuzendariaren rol hortan sartzen da, bai, estenografia kontua sartzen da, aktuazioa zaragoko gauzak ere sartzen dira zuzendaritzan, edo hori ja aparte doa. Ez dakit, ez jakintasunetik. Daude zuzendaritza mota asko, eta nik bereizten ditut batez ere zuzendaritza artistikoa, dela gehiago txiringoa, estenografia, arte, orokortasunean dena kontutan hartu behar duen garun hori, eta gero dago aktore zuzendaritza, igual ni gertuago nago hortik, ogibidez aktorea naizelako. Baina gure mailan guk dena egiten dugu, adibidez formula horategian, erabaki guztiak horizontalki hartzen ditugu, egiten ditugu bilerak, banaketa egiten dugu, erabakiak hartzen ditugu, klaro, egia da, nik proposamenak ditu dala, kanpo begira bezala hor nagolako ikusten, ez? Baina adosten dugu denon artean dena, eta nik ere ezin dut ikusi eta nire lana egin, behaiek horrez badaude, zerbait elikatzen, ez? Eta bai, klaro, gure mailan guk egiten dugu dena. Gero, argi duzunean zerbait, adibidez, argiztapen diseinua, ez? Eta dramaturgia bat argiaren bitartez. Hori ja, zu dakizu zer nahi duzun guzti gora bera, baina gero dago pertsona bat, zoragarria eta justu hortara dedikatzen dena, eta hori dela bere ogibidea, eta orduan egiten du benetan, porque nien naiz argi diseinatzailea. Jakin eskatzen, zer nahi duzun. Eta gero Google asko. Egin nahi dut hau, eta joan, eta bildu beste jende batekin, eta hau, uste duzu eraiki daitekela estruktura bat, eta gizen bat metrokoa, eta igual joaten zara karpintero baten gara, ez dakit, inventiba. Daude lanak asko zer esleituagoak, eta zinean adibidez asko nabaritu dut, eta antzerkian ere bai, diru asko bukazunean baita ere. Baina gure mailan, gure kasuan, gustatzen zaigu dena egitea, eta hori da gure presua. Pero, claro, gustatzen zaigu jendeai ordaintza bere lanaren gatik. Kartelarena, argiena, dena delakoa, tizerra, bera, ikusentzunezkoak, hori guztia, claro, lana banatzen dugu, guk ezakigu guztia egiten. Baina bintzat jakin, zen nahi zunin. Zinemagintza aipatu dezula, udazkenean Paul Urquijoren irati filmean ibili zinan, beste aktore batzuekin batera, batzuk botatzearren, Kepa Errasti, Eneko Sagardoi, Itziar Ituño, Inigo Aranbarri, konektatu da bain dela gutxi, uste dute ikusi dara hemendikan, Ramon Agirre, Elena Uriz, Nagore Aramburu eta Iñaki Beraetxe, besteak beste. Eta su protagonista. Bai, a ver, emate lotxas y quejaré con las incógnitas. Bai, pues ondo. Kaletik gelditzen naute, horrela joan behar naiz jantzita, ez gezurra. Es que zuga aipatu duzu elenkoa, buena gente, zoragarri. Eta Paul da super jatorra eta super langilea. Eta superando eta ezakit, ez dut ikusi, ezakit nola geratu den. Nik sentsazioan auki nuen, inen un lan hori, izan zen denetarik, izan zen ederra, izan zen gogorra, izan zen estresagarria, izan zen excitantea, denetarik.
Baina bai, karo, nire lehenengo pelikula da. Osea, ezin dut oraindik imaginatu nire burua ikuste. Osea, ez dakit. Horra. Datorren udazkenean. Ez dakit, karo. Udazkenean, bale. Bai, udazkenean. Kartela ja atera da, eta oso epikoa ematen du, ez? Bueno, bada epikoa, pelikula epikoa da, kasi. Ez? Noski. Movidat bat superpotoloa, undia. Osea, bakizu, nire iruditzen zait, pixkat euskaldunok daukagula gauza hori. Gauzak egin baritugula txiki. Eta hori, eta nire gustatzen zait epizidadea eta gustatzen zait sublimetasunaren estetika eta gustatzen zait bakizu gauza undiak. Osea, ditugu egin gauza totxoak, ez? Pues egin, eta gero kanpoko jendeak ere ikusiko du. Osea, nik ikusten dut Vikings, bertzen. Eta dena mitologia nordiko, beste referentzia batzuk, oso ondo, eta ikusten dut, jendeak zegoa dutu ikusiko Paulen bitxoak eta gure euskara eta Nafarroa ederra dela hor denpora guztian gaudela bai mendian, leizetan, ez dakit, claro que sí, es, algo grande. Grande. Nahiko zenuke jarraitu zinemagintzan eta antzerkigintzan bietan maila berean, o preferentzialegen bat daukazu bien artean? Ba, ez dakit, zeren pikatu naiz desente zinarekin, auskalo, zure burua topatzen zuen, edo balio zuen, edo merezi zuen, zeren zina gogorra da, Osea, lan bat, kainero. Baina bai, ikusi nuen nire burua planoak ateratzen eta partidoz partido, ez? Osea, rollo kumplitzen bezala de, venga, onaino iritsi naiz, eta ingoet biharko ere bai, eta ingoet horrela, eta asko gozatu nuen, gustatzen zait, osea, ikusi nintzen kapaza. Eta hori da super guai, eta pikatu naiz desente, zinarekin. Eta gero, klaro, antzerkia da, gehien kontrolatzen dudan esparru antzerkia da, eta nire etxea, eta gero zuzeneko ere bai asko gustatzen zait. Gauza oso ezberdin dira, uste dut aktore guztiek emate dutela erantzun hau, baina nuke erabakiko bat edo besteren artean. Aldela, denetarik, eta gaizki irtetzen bazait plana, fruteri bat jarrikoet egian. Hori da. Nik nahiko nuke okindegi bat montatu, baina, bueno. Baina, eski goizago okindegian, Bai, goizago. Bostetan edo lautan edo, bai. Aizu, zenbat egon zineten grabaketan, iratin? Zenbat denbora? 2 hilabete. 2 hilabete? Bai, nik lehenengo astean gratu zen iragana, eta iratien pertsonaia dago orainean, orduan lehenengo astean ez nintzen egon, eta gero amatxete. Osea, increíble, bai, izan zen hori. Claro, galtzen duzu, igual dituzula, labor berdin dugu jende berdinarekin bizitzen zara, mendi punta batean, hotel berdinean, kobazulo batean zaude sartuta eta txixain berdezu poltsa baten, osea, real. Ordan da oso intentsoa. 2 hilabete, baina niretzat izan zen, nira, egin bizi naiz, bantzako nahi zuena, oso kuriosoa, denbora, osea, bai, baina, errealitatean, bizitza errealean, 2 hilabete. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch. Badut proiektu bat, astelehenean hasiko naiz, super gogotsu nago, eta nengo dut Metro Kuadroka kolektiboarekin, eta asko admiro ditut, eta, kiston sorte daukat, eta antzerkia bueltatuko naiz, antzerle bezala, gainera, kiston gogoak ditut, jendeak ni zuzentzeko, sorpresak hartzeko, egoteko, emateko, berriro horlako pantanotan sartzeko, eta Metro Kuadrokarekin. Osea, ez daki guztien godeu, osea, eske, benkanta sentsazio hori, hasierako sentsazio hori de, eske ez daki guztien godeu. Baina, ziko zate, entxaioetan edo ja emanaldiak ematen? Entxaioetan. Uste, eske ez dut titula esango, porque euskalo, igual, 2 hilabete barro esaten dugu, zertan egia, eta atlatzen dugu, euskalo, da abia puntu bat dago, baina oraindik gertatu daiteke dena. Zein da gehien gustoko duzun soinua? Successionen banda sonora. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Ai, zein da? Durne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Jadea.
Pentsatu ditut, irakurri dute bidaliazuna, pentsatu ditut eta aztu zaizkit, orduan. Zaporea, pues gustatzen zait gerezi zaporea. Eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusion gerezia. Zein da gehien gustoko zuen, instantania, irudia edo argazkia? Gustatzen zait nire burua bigotearekin. Inese Osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zen, zerk violentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzu zuk? Que intensa, mesedez, Inés. Zerk violentatzen nau? Gizonek, hay que decirlo. Bai. Osa, atzo bertan, gertatutze dan, te lo juro. Egoan nintzen, 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quieres dormir conmigo, no sé qué. O sea, ya está, basta. Horrek violentatzen nau. Eta zein zapaltzen dut nik? Segurazki desente kapazitista izango naiz, porque ez daukat batere kontutan hori. Eta gero razistilla, segurazki ere bai, ez daukadarako nire inguruan. Ez nago hain sartuta problematika horretan eta iruditzen zait hori dela munduko mobidoi bat migrazioekin eta globalizazionetan eta uste dut gehiago dumerko genukela ni barni. Nago uste dut nire txuri privilegioan gustora eta gehiegi jakin gabe egiten dut klaro nire esku dagoena, baino erreza dena, ez? Utziko izut galdera bat urrengoarentzat, ez dakin hortaren, baino Ernai edo GKS. Mi esker, aio. Zerkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da bakarrik zaude begizulo. Ay, me encanta. Itxen daukat bat ere solo de mostacho, baina ez dakit non dagoen. La sabía, tu me la acabo. Perdona. Au. Wow. Sí, esto me encanta. Ay, Doraemon. Ba, gure elkarrizketa guzti izango horrela. Bai. Ernai edo GKS. Ernai edo GKS. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.